Udaberrian loraldia izatea ohikoena da, baina Nafarroan autogestioa oinarritzat hartzen duten proiektuek aurtengo udan loratu dira. Burlatan, Lizarran eta Tafaian hiru gaztetxe berri sortu dira. Eta hauekin aldaketa politikoa Nafarrora iritsi zenetik zerrenda haunditzen doa. Arrotxapeako gaztetxea, Marabillas gaztetxea, Berriozarko Taupada gaztetxea, Lodosako Matadero gaztetxea, Mendillorriko Antzara proiektua, Plazara Iruñeko Aldezarreko gune komunitarioa, Barainengo gaztetxea, Antxoengo Txoko Gorri toki autogestionatua. Hauetan egiten den lana hobeto ezagutzeko proiektu hauetako batzuetara jo du ahotsa.infok. Gaztetxe horien egoerak anitzak dira eta badira okupatuak izan direnak edo tokian tokiko instituzioekin akordioak lortu dituztenak. Marabillas gaztetxearen egoera ezin da antzi, desalojo arriskuan aurkitzen delako. Baina bada proiektu hauek guztiak batzen dituen irizpidea. Autogestioan eta auzolanean oinarritzen dira denak. Berriozarko gaztetxea 2015ean sortu zen. Taupada du izena eta Berriozarko udalaren eta gazte asanbladaren arteko akordio baten emaitza da. Espazioa udaletxearena da, udaletxeak egin zuen gaztegune moduko bat eta bueno, beraiekin akordio batera iritsitakoan ba, espazioaren zati bat utzi ziguten eta gu gestionatzeari ekin genion espazio horretan. Hor hasieran gazte asanblada kudeatzen zuen, baina azken bi urte hauetan kuadrien asanblada baten bidez kudeatzen dugu espazio bera. Beti ezala parranda batzuk antolatzen ditugu, baina gero ba, euskara klaseak ere antolatzen ditugu herriko jendearentzat. Gero ere dantza ikastaroak hasi gara antolatzen, kirol txapelketak ere bai. Orain justo ba, jaiak prestatzen gabiltza, orain hilabaren amaieran direla. Berriozarko kuadrilla gehiena hartzen dute parte gaztetxearen funtzionamenduan. Eta hor bai, ba, azken bazkarietan eta azkeneko ekimenetan bai jende asko agertu dela. Antzara proiektu komunitarioa ere Iruñeko udalaren eta Mendillorriko bizilagunen arteko akordio baten emaitza da. Baina Antzara ez da soilik gaztendako gune bat. Hemen adin guztietako bizilagunak elkartzen dira eta guztien artean kudeatzen dute Antzara. Hasiatik gazte asanbladak ikusi zuen auzoan gabezi handi bat zegoela, ez? Gazteak kalean zeuden, ez zegoen lekurik elkartzeko eta horri labur egiteko ikusi zuten lokal baten beharra. Horren ondorioz egin zituzten hainbat eskakizun orduko gobernari UPN zegoela eta ba, entzungor egin zuten eta egin zuten hainbat eztabaiden ondorioz erabaki zuten okupazioa eta autogestioa izango zela bidea. Aldaketa eta gero hasi ginen negoziatzen espazio bat udaletxearekin, baina ikusten genuen denbora instituzionalak eta popularrak ez zirela batera joaten. Egin genuen gure kabuz proiektu komunitario bat eta proiektu komunitario horretatik Antzara jaio zen. Orduan gu udaletxari eman genion proiektu hori eta eraikitzen ziguten espazio bat non gu proiektu hori aurrera eraman. Antzara orain kolektibo asko iaia auzoko guztiak erabiltzen dute. Dantzak eta konpartsa hor aste guztietan entzaioak egite dituzte. Ia egunero taldeko, osea auzoko musika taldeak entzaiatzen dute. Kosturako taldea egiten du ere astero bere tailerrak, edo zein kolektibo bere bilerak egin alditu edo nahi duenean zerbait puntuala egin edo festaren bat edo kolektibo autogestionatzeko egin aldu.
Burlatako gaztetxe berria ekainean okupatu zuten. Futbol zelai zarraren aldagelak eta taberna aspaldi erabilpenik gabe zeuden eta okupazioa eta gero Burlatako udalarekin akordio batera iritsi dira gazteak, bertan proiektu autogestionatu bat garatzeko. Gazteok bajeretan geundela ez, eta ginera topatzen ba ezertarako, jaietan topatzen ginen, baino ez ginen ezagutzen gure artean. Eta hori baita zen harremana hartzeko modu bat ez, erraminta bat, azkenean pina egiteko. Ekarpen nik uste pila bat izan ditzakeela, azkenan espazio ireki bat dela, eta edo nor etorri daitekeela bere kolektiboarekin, eta edo bere txaranga edo taldearekin hemen parte hartzea, hau azkenan herrira nintzako da. Tafaian ere uda honetan gaztetxe berri bat sortu da. Eraikina elizarekin zerikusia duen elkarte batena da, eta momentuz ematen du gazteak bertan geratuko direla. Lizarrako gaztetxe berria ekainan okupatu zuten. Nafarroko gobernuarena da eraikina, garaian ospital bat izan zen, 10 urte inguru darama utxik, abandonu egoeran gazteak sartu arte. Era bateko desastrea. Zikintasuna, kobre guztia lapurtua, suposatzen dugu kaleratutako jendeak haserrean edo ez dakigu zergatik, hasi ziren gauzak hausten eta aurkitu dugu etxe bizitza bat erreta, egoera kaotiko bat. Dauden sala guztiak garbitu, dagoen zikintasun guztia alde batera eraman eta proiektuak aurrera eramaten hasi. Oraingoz igual pixkat forma gehien hartzen ari dena edo da liburutegia. Lehengo gaztetxean ere bazegoen liburutegi bat eta bertako liburuak eta dena jaitsi ditugu. Jarriko ditugu gela batzuk Lizarrako herri mugimenduko kolektibo desberdinentzat. Gero ere badago planteatua sukaldetxo bat jartzea, denda doan edo izango dena. Eta gero ere jarriko ditugu musika gelak Lizarrako taldeentzat. Hemen gauden gela hau izango dena pixkat hitzaldietarako, antzerkietarako, sala multiusos moduko bat. Eta beste gela txiki batean nahi dugu jarri gimnasio txiki bat, rokodromo batekin, boxeatzeko zaku batzuekin eta bertan autodefentsa tailerrak eta egiteko. Proiektu ezberdinak garatzen dira gaztetxeetan. Arrotxapeako gaztetxean adibidez, okindegi bat jarri dute martxan eta asteazkenero pizza pote eskaintzen dute. Bai, hau da komunal taldearen proiektu bat eta okindegi bat da. Eta hemen egiten dira bai ogiak, bai pizzak eta asteazkenero 8etan pizza poteak sortzen dira. Proiektu hauetan guztietan auzolana ezinbesteko tresna da, eta ez soilik okupazio ondoren lokala egokitzeko, gunearen kudeaketa eta proiektuari bizitza emateko denen ekarpena oinarrizkoa da. Bai, egia da auzolani gabe, izango zela ezinezkoa. Egon gara hilabete oso bat, egunero etortzen, eta egun gehienetan 20-30 pertsona. Hemen garbitzen, espazio hau egokitzen, barra egiten, eta egia esan auzolana da proiektu honek aurrera jarraitzeko funtsezko tresna bat. Pertsona askoren bitartez gauzak aurrera ateratzea, azkenean sortzen delako giro eroso bat, non jende ezagutzen duzun, gauzak konpartitzen dituzun, eta polita da baita ere hori guztion artean, guztiontzat izango den espazioak sortzea. Instituzioen eta gaztetxeen arteko harremana ez da inoiz erreza izan. Jatorri eta antolaketa modu oso ezberdina duten bi eragile baitira. Gaztetxe bat
eta udaletxe batek ba logika ezberdina daukatela, bata da nobait sistemaren gestio organo bat bera dela eta bestea da nobait proiektu bat autogestioaren baitan oinarritzen dena, igual gu bai hasieran bai aibatu ginela isialdi autogestionatzeko ideiarekin, baina bai buruan daukagula ba, eta ez da behak izaitu gaztetxan nola autogestio edatu behar dugun ba, gure bizitzako beste espazioetara autogestioa den aldatzeko erabili behar dela eta talkak sortzen dira ba, denbora desberdinak eskatzen dizkiolako bat besteari, funtzionatzeko modu desberdinak. Marabillas gaztetxea desalojo arriskuan dagoela ohartarazi dute. Abuztuan bertan eman daiteke desalojoa. Iruñeko Nabarreria plazan aurkitzen den jauregi zahar hau defendatzeko deia egin dute. Bertan gauzatzen ari diren proiektuak aurrera egin ahal izateko. Okupatu zen egunean hiru pertsona identifikatuak izan zirela eta denuntzia bat jaso zutela eta horrekin batera beste bi pertsona bideo ezberdinetan ateratzeagatik kasu berean sartu zituzten. Mediazio prozesua bertan bera utzi zen ez zelako adostasun batera iritsi, epaiketaren esperoan ginen, baino duela aste bat jakinarazi ziguten Nafarroako gobernuak Geroa Bairen eskutik denuntzia epaiaren eskuetara uzten zuela eta bai desalojo kautelarra izatera pasatzen zela. Orain epaileak nahi duenean jarri dezake desalojoaren notifikazioa bai abokatuekin hitz egitean badakigula abuztuan izango dela. Bar dugula guztiok, guztion espazio bat delako eta guztiok proiektu hau eraiki dugulako, ez? Gaztetxean sortzen diren proiektuak azkenean auzokideoi bai oso positiboki eragiten diela uste dudalako, bai militanteok antolatzeko eta kontrabotere espazioak ere sortzeko erramienta dela ulertzen dugulako. Eta haiek ez direla bakarrik egongo, hori argi dago, eta azkenean guztiak autogestioan buruan dugula, gure artean baita kooperazioa izan behar dugu etengabe. Gaztetxe bat ikutzen badut, jakin dezatela gaztetxe guztiak ikutzen dituztela.